nosotros y nosotras. Orain erdiaroari buruz ikasi duguna antzerki baten bidez azalduko dizuegu. Hola, hoy os vamos a explicar lo que hemos aprendido de la Edad Media. Bueno, txaloak amaieran dira, ¿vale? Vale, saliendo en escenas diferentes, aplaudimos al final. Les queremos mucho. Porque eres el más cerca. Historian koka gaitezen, antzinaroan, Egipto, Grecia eta Erromako zibilizazioek ekarpen handiak ekarri zizkiguten milaka urtetan zehar. Baina dena ukaera amaiera eta eraziera. Hau, Kristosteko 476 urtean gertatu zen. Galian, Hispanian, zein Italian. Pizkanaka, Europar herriek erromatarrak mendatu zituztenean. Ez etzi, burukatu, Erromatarron, horrean jokoan dago. Baina usauz emperadore. Ura hindu, bukatu da, gure imperioa pikutara. Duan herri Germaniara, gora dorako gure herria irabazi dugu. Erromatar berak txuntzitu dugu. Bai, orain izango ez hemen errege.
mileka antolatu.